Baina zer dira estanda horiek? Nire birikak. Zure birikek estanda egin aldute? Ez, nire birikek puztutako puxikek. Eskerrak. Eneko! Laizzer entretenitu zazu, kurri segi azkar. Orain bai, jada ez daukat agirerik. Zer moduz puxikak? Puxikak ongi baino ni, airerik gabe. Non jarriko dut hori? Hau! Bai. Txirristatik toki klikirako tarte horretan? Ados, lagunduko didazu. Jakina. Ea? Bai? Bai. Hau kartel dotorea, ez da? Bai, polita geratuko da. Oso polita. Non dago Nerea? Eneko Katarira eramandu, entretenitzeko. Oso ideia ona. Ze pozi dagoen gaur Nerea, ez da? Bai, egun handia da beretzat. Bai. Baita guretzat ere. Horixe da. Ui, lagunduko. Bai, noski. Ea. Eta, hau pianoan? Ongi da? Ai. Ai. Balakizu ez zeu zain den hau? Ze gozoa. Harik ez diotu sainik hartzen? Hori gizakia zerrelako, gero usainduko duzu. Zer da? Azenario pastela. Gozo, eta fundamentuarekin. Oso goxoa. Aizue, txokolatea jarri behar diot gainean. Zer hobe, txuria ala beltza? Nereari beltza gustatzen zaio bereziki. Ados, beltza orduan. Gustatzen? Bai. Polita geratu da, Oso. Benetan. Kaixo politak dena prest? Bai? Uste dut bai, Musikak, izkiak... Oso polita, oso polita. Kartela karri alduzu. Ze kartel eta ze kartel ondoko, Nerea? Nerea non da Nerea? Nerea, ze Nerea? Nerea! Atarian dago bizilagunekin. Baina badatorrela esan dit, Aizu, eta kartela? Ze kartela? Kartela? Zerbait falta zaigu? Ez, kartela! Ai, kartela! Zuke martzen nuen? Logelan utzi dut. Orain txekareko dut. Karri. Eskerrak ni nagoen. Beno, gauza bat egingo dugu, bai? Bai. Deno, prest gaudenean, nik prest oiukatuko dut, eta sartuko zarete. Bai? Ni, sartuko naiz ni. Eta Nerea, zu eta Nerea. Bai? Lehengo Nerea eta gero ni. Berdin da. Nik prest erraten dudanean, biak sartu, biak. Aldi berean. Kabitzen bara zarete, bai? Prest esaten duzunean. Bai. Prest eta elkarrekin sartuko gara. Bai. Bai, prest, bai. Urduritzen zarenean, Eneko? Prest, Nerea eta biok sartu. Prest. Gustatuko altzaio? Hau nik? Hemen da tarta! Usaindu, ze txokolate goxoa bota diodan gainean. Orain bai, usain goxoa. Hemen utziko dut. Dena prest? Bai. Bai? Zuek prest? Bai. Adi denok? Bai. Eneko? Prest! Aizu, Sartor, Zorionak! ez zait oso argi gelditu. Nerea ere bai ekarriko dut. Bai, prest eta sartu, biak. Bia, ados. Adi denok? Badator! Kuku! Zorionak! Baina, zer da guztia? Festa sorpresa! Ai, baina, goizean zoriondu nauzu eta... Baina festa falta zen! Tarta eta guzti! Eta begira, zuretzat. Opari eta guzti? Baina, hau da, sorpresa! Ai, ze polita! Logelako horman, itxatxiko dut gero. Tori. Ja? Pixatzen dute hauek, Bai, satorzulo batean topatu ditudan bi harri berezi dira. Ze polita! Hau nirea.
galtzerdiak! Nik egin ditu. Negu otzirako goxo-goxoak. Jo, eskerrik asko, aizue! Urbi, lagunduko. Bai. Hauxe da nire oparia nerea. Prest? Bai, Ea, 1, 2, 3. ea, oain denok batera! 1, 2, 3. Lagunok! Iz batzuk esan nituzke. Opari moduan. Ai, maite zaituztet. Pilla patata tortilla. Eskerrik asko, benetan, horregotegatik zuek zarete oparirik ederrena. Eskerrik asko, nire urte betetze eguna hain zoragarria egiteagatik. Gora gu eta gora euskara! Gora! Woo!